libre, veréis también a Checo Pilar, al día ahora Olivay. Etxerateko senideen zapia errepresaliatuen senide eta lagunek darabaten bereiz garriak direlako. Berri hauek Euskal Gizartearentzako dira. Giza eskubideak defenditzen dituzten guztientzako elkartasun ikur bilakatuko diren zapia. Abenduaren 10ean Nazioarteko giza eskubideen eguna ospatuko da mundu osoan zehar. Indiatik, Irakera, Saharatik, Palestinara, giza eskubideen eguna. Egun berezia baita ere hemen norbe guztiontzat, berezia, azte bururo, une oro, gure eskubideak eta haipeste baite ditugun zenide eta lagunak, urratua direlako sistematikoki. Asteazkenean, Gasteizera joateko autobusa badago goizeko 10etan Amara plazan, zapikatea egiteko, apuntatu behar da auzotan edo etxerate. Decía que el miércoles para ir a Gasteiz hay autobús, saldrá a las 10 de la mañana de la Amara plaza para hacer la zapikatea en Gasteiz. Hay que apuntarse o de los responsables de barrios o en Echera. Por otro lado, el gobierno español no entiende. No entiende de derechos humanos, ni entiende de derechos penitenciarios, ni entiende de tribunales europeos a los que debe obligar el cumplimiento. Pero no entiende sobre todo cuando se trata de presos políticos vascos y de su salida de la cárcel cuando terminan sus condenas. No se han escapado, han cumplido su castigo. Por ello, andan con prisas y el Tribunal Supremo celebrará un pleno el 16 de diciembre para unificar criterios en torno a la conmutación de condenas, después de que dos secciones de lo penal de la Audiencia Nacional adoptaran decisiones contrarias respecto a los casos de 5 presos vascos. Etxerat elkartea, urreko astelenean, hilak 8, Donostiako bakearen etxean egingo duen 2014ko urpekariaren aurkezpenera gonbidatu nahi ditu komunikabidea. Urpekaria 2014ko urpeko txostena. Inigo Urkullu lehendakariari entregatuko saiota da. Aurrekoan, honek, Mariano Rajoy Espainiako presidenteari entregatu ziona. Txostenak, 2013ko abenduaren 10etik, nazioarteko giza eskubideen egunetik, 2014ko abenduaren 10ra, nazioarteko giza eskubideen egunera. Jaso diren giza eskubideen urraketak zerrendatzen ditu. Presoek, zein senideek, pairatutako giza eskubideen urraketak hain zuzen. Data, 2014ko abenduaren 8a. Lekua, Gandhi, aretoa, Donostiako bakearen etxea. Da, Aiete, dago. Da, la Casa de la Paz de Aiete. Ordua, 11:00. Mila esker etortzera gati. Etxean eta bizirik nahi ditugula.